Aurtengo itzuliak Hego Euskal Herriko 4 lurraldeak zeharkatzeaz batera, iaia denetarik izango du. Ezer falta izatekotan behar bada, mendatean amaiera bat faltako luke. Asteko eta behin erlojupekoa izango dute Gasteizen, luze xamarra, 16 kilometro terdi, ibilbidea ia erabat laua. Beraz, potentzia handia garatzea eta aerodinamika ona izatea, ezinbesteko izango da saio ona burutu ahal izateko. Bigarrengo etapa erne arriskutsua izan daiteke baldin eta lodosara bidean, saietxeko haizea agertzen baldin bada. Saietxeko haizeak jotzen baldin badu, haize babesaren arriskua areagotu egingo da. Eta haize babesean ondo moldatzen ez den txirrendularia, jokoz kanpo gelditu daiteke. Baina zer litzateke itzulia mendaterik gabe? Lasai izango da eta denetarik gainera. Batzuk mendate labur, baina tenteak izango dira. Lazkao mendi esate baterako 3. etapan. Eta beste batzuk, gogorrak izanik, are eta luzeagoan. Denetan gogorrena, Gravelin 6. etapan, Eibarrera bidean. Eta sprintik izatekotan ura behar bada, Gernikan izango da. Beraz ikuste duzue, hauxe da urtengo itzuliare menua. Orain ikusi egin beharko da, nork ematen dion aginkadarik zorrotzena.